lanera, ikastera, unibertsitatera, bakarrik joaten altzara autoan. Egunero egiten duzun bidaia beste norbaitekin egingo zenuke? Orain da zure aukera, autoan elkarrekin proiektuan parte hartzeko. Autoa beste batekin konpartitzeko interesa duten pertsonekin elkartzeko alegia. Nola jakin dezakezu nork egiten duen zure ibilbide berdina? Oso erraza da. Sartu irubebikoitza.goierri.org orrialdean. Bertan, kotxea konpartitu atalean. Eta hasi zure datuak sartzen. Zerbitzuak ematen duen aukeretako bat lanera joateko bidaiak bilatzea da, ez? Orduan, eman beharreko pausoak oso erresa dira. Lehenengo jarri beharko genuke, zein herritiatik aterako garen. Eta aukera bai daukagu, kalea edo helbidea idazteko. Eta gero, defektuz, eskualdeko zeinbait poligonu edo enpresen datuak sartuak ditugu. Orduan adibidez, hauetako bat aukeratzen dugu eta bidaiak bilatzea emango genioke. Hemen ikusi dezakegu, bidai bat dagoeneko altan emanda dagoela eta guk sakatutako aukera legorretatik Beasainera eta hemen ikusten dugu pertsona honen datuak. Hau altan eman duen pertsonak ze ordutegi edo proposatzen duen etorriak egiteko. Eta behin bidaiaren datuak eta xehetasunak ikusi ondoren, aukera dago pertsona horrekin harremanetan jartzeko e-mail bitartez eta edozein galdera gehiago edo egitea. Zerbitzu honek ere eskualde barnean egiten diren bidaiak konpartitzeko aukeraz gain, eskualdetik kanpora egiten diren bidaiak ere konpartitzeko aukera ematen du. Gogoratu, kutsadura eta kontsumo energetikoa gutxitu nahi badituzu eta ingurumen publikoaren erabilera hobetu, autoan elkarrekin.